Seskulari berri honetan menopausiaren gaira hurbilduko gara berriz ere, baina oraingoan liburuak eta filmak proposatuta. Baina zertarako irakurri, zertarako informazioa jaso, zertarako informazioa partekatu. Gure egunerokoan zahartzaroaren inguruko mito ugari daude, nahiko ezkutuak eta ezkorrak gainera, eta horiek guztiek gure prozesuan eragin dezakete. Geroz eta gehiago informatu, orduan eta jantziagoak egongo gara prozesua osasuntsua eta propioa izan dadin, kanpoko eraginik gabe. Azkenik aipatu behar dugu menopausia oraindik oso ezkutatuta dagoela, emakumeen egunerokoarekin gertatzen den bezala. Orain egingo dizuegun eskaintzan guzti honi argitasuna ematea dugu helburu. Animatzen? Menopausia iritsi zitzaizunen, zuk bazenekin zertzan? Bai. Bai, ni bai, banekin, bai, orduako jakiten genituen gauzak, eta ni torre zitzaitenen ondo hartu nun, porque nun gaizki pasa. Nik oso ondo banekin zertan dudi gabe, eta oso ondo. Arasik ez errezan, ez esateuen berotasun horiek, ez erredez, oso ondo. Ba, oso ondo nakien zertza, oso ondo gaina. Ez du, menopausia iritsi zitzaizunen, bazenekin zertzan? Orduan ez. Eta nola jakin izan zenun, ze hasi zitzaizun gertatzen? Ba, oso gauza oso ez da normala niretzako. Da orduan ba, lagun batekin, edo bestiakin, da holan hartu dana ikasteko hori, zer dia. Zertzenekin zala? Hombre, ba, prozesua nola izaten da, normalkita ba, nire ginekologoak esplikatu zizkian da, za. Gutxi gora bera beste jaiuta banekin. Nire izpake pasatu zuen, eta ni bezala, azizke banekin gutxi gora bera nola zan. Zuen artian etzen nuen itzain? Bai, beste izpakin guntana kontatzen genuen. Eta itzein asko itzeite dauta. Zenekin itzain zenun menopausian inguruan? Inorrez. Inorrekin? Bakarrika lagunarekin, tio bestia, banio, lana, oda, baina hau zer da, eta hori gauzak. Lagunekin da beti komentatu bai, porque beti komentatzen zu lagunen artean bat danak antzeko parezido gine biltzen da. Lagunekin itzein nun, baina esan deten bezala, ez dakit oso gauza normal bezala eraman nuen, baina ja iritsi zait, eta ginekologokin itzein nun tabar, baina zantzidan nahi bazu laguntza edo pastilla batzuk eta ez nun beharra ikusi eta normaltasun batean eban. Jun izan ginekologoen are, baina nola gauzak hartu behartzen, ez nun nahi ezar hartu, eta pentsatzen nun, etorri zan bezala jongo zala, eta hemen hau. Zenbat urte zen ezkan? Ba, ni 50 por ahí. Ez dakit 45 urte lakoren bat, bai. 55. 50 urte baino lehenuo. Nik olexe, 50 nahiatuko, igual gutxillo. Bai, 46, 48. Aldaketaik nabaritu zenun gorputzian edo emozionalki, ze aldaketa izan zen ditu? Dana. Batzue, egiteko gauza, bai hau zer da. Hasieran oso gaizki pasa nuen, porque gorputzare dana aldatzen dago, berua, nola egon ezina, niretzako txarrena izan zen, oia zan, era horroroso. Gabian da beti berua. Eta niretzako izan zen sofokon etxarrena. Izan zen bizitza aldatzea bezala hori. Lota jutentzia eta beti erropak entzen da horrela. Gehien bat izan zen, ez dakit, fizikoki ez, hori berotasuna, gora bera horiek ez. Egun bat esan non, kriston mina ez akabo, gehiago zerredez, oso ondo. Kamio, nire alabak menopausiakin kaskillo pasadu, berotasunak eta oiedana baino nik ez. Eta aldaketa fisikoik edo igarri zenun? Ez. Eta ingurukoak ez bentsatez esan da. Gehiago gizendu gehan, ikuste dut gizendu hori, baina janite edo baita ere, eta orduan bakizu batzu menopausiakin flakita gelditzea, baina jate duna gizendite gehan, bai mazte. Pixka bat gizendu, kilo batzuk hartu 2-3 kilo eta bestela ez. Zerbait positiboa edo zerbait negatiboa aipatu beharko bazenu menopausia eta zein izango zen? Que me libraba ya de eso. Eta normal izaten un leno, sin dolores, sin nada, y un día dejó de venir, pues
Bake santua. Ni alargunan izan, eta ni pentsatze dut, gazte gelditu esko alde hona, pues, no hay que tomar pildoritas, ni nada esas cosas. Eso aldetik hobeto, pues, sakoltu dena. Nik enun hori esan, porque nekan da. Baina hori, ez dakiz esan. Eta bestela, bai, hobeto, bueno, tripak mien gutxillo. Alde batetik kano esan, bueno, jazta, regla bukatu da, betiko historiak, hori gehien bat hori ez. Eta lotu berko bazen menopausia hitz batekin, edo sentsazio edo emozio batekin, zein izango zen? Bizitzako fase bat gehiago, eta jazta. Jendia pixak konzeptu txarra daka menopausientzako. Baina nahi aspektu hortan etzin bat afektatu, bat ez gaine. Nada. Ez depresioik eta ez gainez guretzako lujo basan depresioik itzia lanain, bernuni biume atera bernitun da, lujo esan lanain eta aurrea matilak. Onartu eta dekaunakin onartu eta listo. Danai iristen txate taldan ondona ematea. Mireia Darder aurkeztu nahi dizuet, bera psikologa da, terapeuta gestal, eta bere bi liburu, Mujer, Deseo y Placer eta Nacidas para el Placer aurkeztu nahi dizuet. Azkenean, Mireia Darderrek bere liburutan ekarri nahi diguna da edo erakutsi nahi diguna da plazerra izan daitekeela guretzat benetako iraultza. Hau da, gizarte patriarkatu honetan invisibilizatu da emakumeen sexualitatea eta hainbat mito eta hainbat estereotipo sortu dira horren inguruan, ez gaituztenak emakumeei uzten plazerrarekin konektatzen eta plazerrerako baimena hartzen. Christian Northup da hurrengo idazlea ekartzen dizuedana, bera ginekologa da, eta medikuntzari egiten dion ekarpenik handiena da osasunaren ikuspegi holistikoa duela. Hau da, berak ezin du emakume bat tratatu, ez baditu tratatzen bere emozioak, bere espiritualidadea, bere elikadura eta bizitzen nahi dan unea, azkenean egiten du lanketa bat holistikoa. Hori da medikuntzari egiten dion ekarpenik handiena. Eta sorte handia dute berarekin eta berarekin dauden emakumeak, ze horrek lagunduko digu bai gaixotasunak sendatzen eta baita ere gure osasuna hobetzen. Berak liburu ugari ditu, baina oraingo hontan La sabiduría de la menopausia liburua ekartzen dizuet. Bertan Christian Northupek esaten du menopausia dela zure bizitza mikroskopioan jartzeko momentua. Hau da, agian orain arte planteatu etzen dituen gauzak planteatzeko garaia. Azkenean bizitzaren erditik aurrera hasi gara eta jada erabaki batzuk hartu ditugunak iraganean ez zaizkigu balio eta nolabait bolada hau erabiltzea tresna gisa gure bizitza osasungarriagoa egiteko. Berak planteatzen du hormonak eta hormona iraultza hori askotan bizi dugula demonizaziotik, ez? Baina agian hormona horiek eta aldaketa horiek garrantzitsuak dira eta ematen digute indarra, benetan garai honetan egin nahi ditugun aldaketa horiek egin ahal izateko. Eta orduan agian hormona horiek hain txarrak izan beharrean, agian helburu on baterako bideratu ditzakegu. Txusa Balbas, ginekologa eta homeopatak, aurkezten digu hurrengo liburua. Bueno, chicas, esto se acabó. Una guía para desdramatizar la menopausia. Azkenean bere liburuan menopausia ospatzeko izan daitekeen egoera edo momentu bat dela, adierazi nahi digu. Menopausia garai guztiak bezala dauzkan alde baikorrak eta ez ezkorrak kontutan izanik, baina dana galerak ez direla adierazi nahi digu. Ana Freixas idazleak ere liburu ugari ditu emakumeen inguruan. Nuestra menopausia, menopausiaren inguruan hitz egiten duena, eta Jo vieja hemen daukadana. Nuestra menopausian
Bea konturatu zen, azkenean menopausia, hilerokoa ez bezala, demonizazio bat egiten dela, eta nahi izan duena izan da, emakume askoren testigantzei esker, menopausiaren bertsio libre bat sortu, ez? Benetan, zesan nahi du menopausia, mito guzti horiek eta ideia guzti horiek alde batera uzten baditugu, ez? Jo Vieja idatzi duen azken liburu honetan, nolabait zahartzaroaren dignifikazio bat bilatzen ari da. Fijatzen bagera, bai komunikabideetan, baita gizartean ere ez daukagu oso ideia eta zahartzaroari buruz oso ideia ona, ez? Dana beldurrarekin lotzen da, dana aldez ezkorrekin, ez? Baina berriz ere menopausiaren liburuarekin egin duen bezala horreri argia ematera dator eta denok horren inguruan hausnartzea azkenean jende zaharra ez izateko gutxiago. Bai, ze azken aldian hori sentitzen nahi izan bera eta hori ekarri nahi digu, hausnarketa hori. 50 primaveras da ekarri dudan pelikula, frantsesa. Bertan Aurore, 50 urteko emakume batek, galdu du lana, eta injusto une horretan bere alabak haurdun dagoela esaten dio, beraz. Beretzako momentu berezia da, eta esan dugun bezala mikroskopioan jarri beharreko momentu horietako bat, ez? Pelikulan beak hainbat galderei aurre egin behar die, orain arte ez zituenak galdetu eta denok hausnartzen jartzen gaitu gai horietan. Eta azken finean idazleak edo zuzendariak nahi izan duena da emakume den protagonista eta emakumeari gertatzen zaizkion gauzekin pelikula bat sortu. Eguneroko gauzekin, inungo gai arraroa edo berezia edo zea dena, baina gai bihurtu du eta bada, azkenean gure bizitza gai bada. Beraz, nahi dutena da emakumeak garai honetan bakarrik ez sentitzea, ulertuta sentitzea eta parre egitea gertatzen zaizkigun horietaz ere, ezta?